Kaixo lagunak. Gaur kontatuko dizuet zerbait oso interesgarria akuariumari buruz. Ba aldakizuez zenbat pertsona etorri diren 100 urte hauetan. Bada, 17 milioi baino gehiago. Horrek esan nahi du jende askok maite duela gure akuariuma. Eta horregatik, guk ere zaintzen dugu ondo. Badakizue zer den berezia gure akuariumean? Ba, lehenengo museoa dela umeentzat. Beraz, guri dagokigu egiten akuariuma erakargarria eta dibertigarria izatea. Horrela, umeek beste museo batzuk ere bisitatuko dituzte. Baina, zer da hain berezia akuariumean? Ba, adibidez, balezurra daukagu. Eta horren atzean historia polit bat dago. Badakizue nola sortu zen eztabaida Getaria eta Zarautzen artean? Ba, ea zein zen bale honen jabea. Azkenean, balea usteldu egin zen eta horri esker. Balezurra osorik daukagu. Gure ozeanoak 3 milioi litro ur ditu eta bertan 50 espezie inguru bizi dira. Badakizue zer jaten duten marrazoek? Ba, astean 3 ematen diegu jaten. Eta janaria aldatzen diegu, bestela aspertu egiten baitira. Beste gauza berezi bat tunela da. Lehenengo tunel 300 eta 60 gradukoa izan zen Europan. Eta auditorioa ere oso polita da. Batzuetan jendea hain lasai gelditzen da, non lo gelditzen den. Ba aldakizuen nor etorri zen akuariumera. Ba, Alberto de Monako printze eta Monakoko erregearen semea. Eta gure txistorra eman genion eta asko gustatu zitzaion. Beste istorio polit bat da urtero etortzen diren moiak. Gitarra eta panderoarekin etortzen dira eta abesten dute akuariumean.